Euno jainkuak. Santixo eguna gaur ja abuztuko oporren ia hasiera, 31 baina oraindik ere, San Ignazio egunetan joteko beste aukera bat izango genuke, eta hementxe ikusten ari zaretenez, Gallartako bidegorria. Hantxe, Galdameseko trenaren bide berde hartzeko aukera ematen duen aldea, gero rotonda antzeko bat egiten dugu, ona irten arten eta hortik aurrera hango norantzakoan laren arantza. Beraz, gaur ere, beste zirkuito berri bat aurkeztuko dizuet, baina lehenengoaren oso antzekoa dena. Bakarrik egingo duguna da, errepide pixkatxo bat sartu, badakizue lehenengo hartan, saiatu ginela, errepide zatirik ez sartzen, ez eta muskizetik eta pixkatxo bat hartu behar genuen. Orain gontan, Kobaronea joan, Bobinatik Kobaroneko portutxoa, aldapatxoa egin, eta handik Elaiako goiko aldera aterako gara, bertotik jeitsi, muskizera jeitsi eta bide berdea hartzeko. Beraz, aurrekoa, gorko raiz lehenengo ura 20 kilometro izan baziren, hau apurtxua gehiago izango da, eta gero hori altuera, malda, pizkatxo bat gehituko duena. Horretxegatik, aurrekoaren alderantziz, kontrako zentzuan egiten ari gara. Lehenengo larenara joango gara, handik Kobaronea, Elaia, Muskiz, Galdameseko bide berdea eta berriro ere hortxe behan Gallartan agertu. Gallartan, Abanton. Beraz, gaurko gorko reiz bigarrena edo 1.0 bat. Hauxe izango duzue eta jarri gaitezen lanean alik eta azkarren. Amino, oite, haupa gandan. Zorika iztoa protagonista, lehenik eta behin. Jatza! Zirbena. Lanera kondartza Zirbenaren parte da. Egin genuen Zirbenari buruzko beste bideotxo bat, Bilboko portuari edo superportuari lotutakoa. Eta, orain beti kondartza erakutsi beharrean, beste bitxikeria bat, kanpotarrak zeaten antzako. Ez dik ikusten. Hau beisboleko zelaia izan zitekeen, handixagoa izango balitz, baino hemen ere beisbola baino lehenago beste bola joko batzu genituen, eta ohikoak beste batzu dira Euskal Herrian, eta hemen gure alde honetan badokagu, ez dakit ikustea, no? Polloa, Polloa, gero bitxikeri bat jatutiko zuet, montar el pollo. Eta, hau da, apoio antzeko bat, hemen jartzen gara. Oin bat beti ere hor ekutuan eduki behar dugu, hortxe aurrean. Horin tapatuta dago, baina jartzeia zulotxo badoke urarekin, jartzen dira 6 bolatxo, eta beste bola handi batekin eta oina hor apoiatuta dugun bitartean indarra hartu eta bola handia bolatxo txikien kontra botatzen dugu. Eta kontua da, hor inguruan ikusten duzuen marra horretatik kanpora bolatxo txikia botatzea. Eta, badago puntuaje batzuk, eta, modalitate hau, hemen Zirbena praktikatzen da, Gorostizan baita ere, errekatxon badugu beste karrejo bat, hau karrejo ditzen da, zelaia, baina ez dakit errekatxok talde dituen, eta ez dakit beste inon gehiago
olakorik egongo dan. Beraz, bueno, bolosa katxete izeneko modalitatea da hau, berezkoa hemen ingurukoa, bate daki nola eta zelan desarrollatu zan, eta bueno, Euskal Herrian eta penintxula iparraldean dugunekin alderatzen, diferentziatzen dena. Beraz, bueno, zeuek ere komentarioetan, halako modalitate berriak edo ezagutzen badituzue, esan eta esan baitaren nongoa dian. Ohikoa da, boloekin jogatzen dien beste modalitate guzti horiek, baina esan, hola, denok enteratzen geran. Komentarioetan jarri, zuen herrian, ze demontretara jolastean. Hemen, Errekatxon, Zirbenan eta inguruotan, bolos akatxete. Bueno, Pobeinako auzunea, auzunea hau Muskiz izango da, hor zubitik aurrera ja, hemengo aldea Muskiz, petrokimik antxe dugu, hortxe, hori Kastorrantzako autopistia, eta hementxe, garai baten, hau, hola begiratuta eta hemen zulotxo antzeko bat dago, ura beste aldera pasatzen eta marea konturen bat izan zitekena, baina ez, Hemen ere goian, Pobeinako zean goian, orkonerak labadero erraldoi batzuk jarri zituen, pentsa orkonerak, han Gallarta alboan zeuden mina guztiaiek, eta aretxek teleferiko batzukin ekartzen zuten, teleferikoak eta antxe daude, pilareak. A ber, hori dian, bai, hori dia, Eta ekartzen zuten, minerara garbitzeko ona Pobeinara. Eta, justo guzti hau da, labadero erraldoi horrek botatzen zituen basatza, barro, bueno, basatza guzti horren lokatz guzti horren arrastoak ona botatzen zian, eta bueno, hori urtetik urtera, eta bueno, esan barra dugu baita ere, gero hurbilduko gara, eta hor badago ohikoan eskailera batzuk hartzen ditugu Bia Berdea jarraitzeko, itxaslur edo ditzen den kontu hori. Eskailera horiek, karo, askotan ere, hau esan barra dago, ikusteko begiekin begiratu behar dugu. Eta askotan ez gara konturatzen, halako estrukturaina arraroa zergaitik dagoen hor. Hori plano inklinatu bat da, eta karo, orain esan eta gero guztiok egiten dugu, noski. Beira, aztarna, nola mehatz urtetako aztarna guzti horiek gure inguruan dauden eta ez ditugun apenas ikusten. Bueno, egin dugu errepidetik eta musikiz, bueno, justo hortik. Bueno, ez dakit nondik, Onantzako bidea, eta orain errepide oso lasai bat, Pobeinatik gora Kobaroneraino. Así que, bueno, errepide zatitxoa bai, baina oso lasaia, eta gaur jaieguna izan da, are eta lasaiagoa. Venga, segi dezagun aurrera. Bueno, hona txelaia, gurko aldetik etorri gora, Kobanoetik gora, Areaka Ontonea, eta gu aldeantzizko maldatik berriro zaren Muskitzera. Bueno, lehen polloaren kontu hori, gertatzen dena. Latinetik erromantzea sortzen hasten direnean, batzuk L eta Y-garen arteko ñabardurak edo pronuntziazioa
galduz joan zian. Baina penintxura iparraldean, Galiziatik Euskal Herri arte, oraindik ere jendeak ezberdindu egiten ditu ahozkeran. Pollo eta pollo, bilak ere. Eta antzanez, montar el pollo, esaldi hori, omen dator, oain pollo, guk pentsatzen dugun pollo hoi, lumaduna izango izateke eta eilerekin idatzia, baino berezkoa montar el pollo horrek Y-arekin edukiko luke. Eta baserri askotan eta ikusten den, arrizko zera, asiento, jesarlekoa izango litzateke. Pollo hori. Eta orduan badirudi, garai baten, gertaroan edo, bandoa irakurtzen zutenean edo dana dalakoa, pollo hortara igotzen ziala, heraldoak edo pertsonak gauzak esateko. Eta normalean gauza horiek, edo iritziak ere bazituzten estartean, ze kritika ziren edo herriari bidatzen zaizkion mezuak, behin bat bere hitzaldia botatzen hasten zenean handik gutxira liskarrak eta hasten ziren, normalean jendeak ez zuelako iritzi berdina. Eta antza denez, aspaldidanik datorkikun ohitura hori Gasteizko alkatesari ez zaio gustatzen. Ez zaio gustatzen jendea libreki adieraztea. Ez zaizkio gustatzen Virgen Blankako monumentu militarista horren inguruan denda kanpinik jartzea era baketsu batean. Eta hortarako dituzte maiota hau janzten duten pertsonajeak. Eta hau esana, besterik ez, Euskal Herriko gazte guzti animoak eta merezi duela. Noizean behin ez, egunero montar el pollo hori. Eta muskiz pasatu dugu, eta hortik orko aldapatik gora, Asturianako hasiera. 10 metrotan el campo industrigunera heltzen da, eta el campotik gora, beste gutxi, 200 metro, distantetarako nahiz oso gutxi dugu, aldatzako gorra baina gutxi, eta heltzen gara ja Bia Berdera. Eta jautik aurrera, Gallartarantza, lasai, oraindik platanoa jateko daukat, eta ea horko lekutxoren baten gelditzen gean, aldatzata gero, eta ja despedidea egiten dugun. Bueno, azkenengo aldapatxoa, animo! Bueno, laburra, baina intensoa. Ja, hartu dugu, bidegorria, antxe, gravelpista sartzeko desbiderapena, Asturiana gorantza dijoa, eta guk hemen, ohikoak dugun paisaia iragarriak. Eta orain esango dizuet, gutxi gora bera, zenbateko kilometraja izango duen ibilbide, txirrindu bide berri honek, eta penditza ere zenbatekoa den, askorik ez da igoko ez dare, baina arnaz estutxoren bat hartu nahi ezkero, pinoia berantza jo eta besterik ez duzue, aldik eta indar gehienarekin eraginez bizikleta. Lehertuta.
oraintxe deskubritu berri dut, tirante dun maiotek zer duten txarra. Txixaguria izan ezkeo, azelako kanpamentu altxatu behar duzun. Kamisetak kendu, gainera hau, ez da kentzekoa, kamisetak kendu, tiranteak erantzi, maiota jeitsi, txixa ein, total, que etxera noa txixikin gabe, ze hasten banaize atzera eta aurrera, azkenean, enaiz inoltzen duko. Bueno, hortxe kanpillo dao, buelta bat eman behar dugu hortik, eta bai, aterako dia, orain 23 kilometro damazkigu, eta getutuko 25 gora edo geldituko da, eta hortxe bai izan gehitu baita, hemen txirrendura epilua, 800 eta piko markatzen zilan, Gero, Wikilokek berantza egiten du, zuzendu egiten da, beraz, 600 metro inguru, hor, kobaronea igo eta elaiara igo eta bueltatxo hori emateko, Eta gero egia esateko, hemen bidegorreko zirkuito hau oinarri harturik, gaurkoan egin dugun hau egin dezakegu, edo elaiara joan ezkero, eta hurrengoa horixe aurkeztuko dizuet, zuzenean Ontonea joan, elaiatik Ontona jitsi, Baltezana edo ez dakitzean ditzen den erritxo bateko errepide hartu, eta ni Las Muñecasera. Eta, ja hori ja haunditxagoa gehatzen zaigu, eta hori ja, hortik joan behar gara ja, Umaranea eta handiken, kadagoa harrapatu. Baina, pixkena haundituz joan zaitezkete zirkuitoa, hemen ere, zuzenean Lasturianatik gora joan zaitezkete baita, eta Garariotik Barakaldora jitsi. Aukera asko daude. Urrengoa, Ontoneko hori probatuko dut, eta Las Muñecaseko portutzar hori, Mari Carmenekin, eta Mari Carmenek dituen 23 pinoiekin, bola egiten zaidan edo ez. Taio doretzen banaiz, posik. Venga, urrengo batean hoixe eta besterik ez, urren artio. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo